Perikok, eta Periko bezala beste desentek, Lasailen, lehenengo gizakia eta gizabidetasuna landu dute. Talde lana eta talde bizitza edo gero askotan hemen inguru honetan bizi izan dugun auzolan edo kooperatibismo puntu hori. Nik uste gure inguruko hizkuntza eta kulturaren zaindari onenak erizatik etorri diren jendeak. Oso gutxako ez teoriari buruz, baina bere izaera eta bere izatekoera eta transmititu nahizun kultura, hizkuntza eta gizabidetasuna hori betirako gaditu zait. Mila esker Periko eta jende askori, porque bizitzan balorezko eman ditugu.